Iepa, kaixo! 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 Gaurkoan Booktuber Boomeko lagunekin dator. Irakurri deten azkenengo liburua zuei erakusteko. Eta irakurtzera animatzeko. Liburua, minan da. Ibrahim Abalde eta Amets Arzaiusen artean idatzitako liburu bat. Ibrahimak itzegin eta Ametsek idatzi. Ibrahim Abalde Ginean jaiozan. Baina ez Ginea Bizaun. Ez da Ekuatore Ginean, bada beste Ginea bat. Ginea horrekin zei herrialdek egiten duten muga. Berak hiru ematen dizkigu. Senegal, Sierra Leona eta Mali. Amets Arzaius eta Ibrahima Irunen ezagutu zian. Eta Amets Arzaiusek Ibrahimaren historioa jakintzuenean liburu bat egiteko proposatu zion. Liburuak Ibrahimaren historioa kontatzen du. Gineatik Europara bidea nola egin zuen. Baina bidea atzen batene polita izan. Egun batean bere amaren dei bat jaso eta bere anaia etxetik alde egin zuela esan zion. Eta Ibrahima zoro moduan bere anaiaren bila hasi zen. Anai txikia beraien hizkuntzan, pularrean, minan. Esaten da. Basamortua gurutzatu, pasatzaile, polizia, milaka gauza gertatu zaizkio Ibrahimari, honea iritsi arte. Liburu oso polita, gogorra, baina gomendagarria. Hemen dakazu zuekin, minan. Urrengo liburu arte, aio!